Antxeta irratian balorazio oso ona egiten dugu Vodafam proiektuaren inguruan, beste hainbat kiderekin lan egiteko aukera izan dugulako, eta bereziki formatu ahal izan dugulako jendea, ba, neskak irratian parte hartzeko. Guk emakume etorkinekin lan egin dugu proiektu konkretu honetan, eta gainera aurrerantzean ere emakume etorkinekin lan egiteko bateak ireki ahal izan ditugu. Orduan, motza izan den arren, oso aberatxe izan da proiektu hau guretzako, eta baita irratiko laguntzaile sarearentzako ere.